eta eta besteak segiten dute. Zuek zerduzue hasi makinak. Zuek euskara ikasazue hemen gurekin batera. Bon, arratsaldeon guztiei, mil esker horrelako kantu edekak emanik. Eta bertsulariek kantatu duten bezala, haekan zer egiten da? Bai, eta nork ikasten du eskuara hemen? Handiek, helduek. Eta hau, haekaren partez da eskertzen aldituzue. Kontuak egiten ditugu, aspaldiko ohitura da. Etorri gira mediatekara, dela kongi pasatzera. Etortzen zinezte batzutan? Ondua, ongi etorri deneri, mil esker handi batzuei, biziki edakazera. Sartu haintzin. Masa osoa erri, bitxaila ezageri, elezera itxusi, badakiru esagi, masa osoa zertzen aiziletik, norbe aiziz, nire gitana maite dutala, nire gitana maite dutala. Adio erriko etxeari, Luziagatik mil esker. Biziki polita da etxea, itzuliko gira laster.